2023an hizkuntza eskubideei lotuta izan diren gertakariei errepasoa egin die hizkuntza eskubideen behatokiak aurkeztu berri duen urteko txostenean. Urtea hizkuntza eskubideak bermatzeko neurriak epaitegietan baliogabetzen jarraituz hasi zen, eta gehiago ere izan dira oldarraldi judizialaren baitako kolpeak. Bestalde, herritar guztien hizkuntza eskubideen alde aritu da behatokia. Ikus-entzunezkoetan euskarak duen presentzia urria salatuz. Sektore pribatuan hizkuntza eskubideetan izandako atzerapausoez ohartaraziz. Nafarroako eskoletan euskarazko lerroak irekitzeko eskatuz, edo haur eta gazteen aisirako eskaintza euskaraz izan dadin. Edota hizkuntzen eurogutuneko neurriak betetzen ez direla salatuz. Behatokiak hizkuntza eskubideekin lotutako intzidentziak biltzen ditu urteko txostenean. Jasotako intzidentzia kopurua urtero gora beratsua izaten da. Herritarrek deskribatutako egoera bakoitzaren atzean, salatzen ez diren zenbat egoera dauden pentsatu behar dugu. Araudia aldeago duten eremuetan, herritarrek araudi horren bermea eskatzeko determinazio gehiago dute, ahaldunduago daude. Jaurlaritzan edo Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan adibidez. Babes gutxiago dagoen eremuetan aldiz, herritarrek askotan gaztelania edo frantsesa erabili behar izaten dituzte zuzenean. 2023an, eremu sozioekonomikoan, merkataritza kate eta gune handietan jarri dute herritarrek gehien bat fokoa. Baina aisialdia, kirola eta kulturaren alorretan euskaraz kontsumitzeko dagoen aukera eskasak ere kezkatzen ditu. Hauen aurrean, neurriak hartzeko, herritarren, zuen parte hartzea ezinbestekoa da. Udan zehar, martxan jarri genuen hizkuntza eskubideak defendatu eta eragile izateko kanpaina, eta urte osoan zehar, euskararen telefonoa erabili daiteke. Herritarrek euskara erabiltzerakoan dituzten bizipenak beharrezkoak ditugu egun dauden hutsuneak detektatu eta aldaketak eskatu eta eragiteko. Horrela lortzen dugu kontzientziak piztu eta jarrerak aldatzea. Adibidez, Nafarroako odol emaileen elkarteak webgunea eta informazio horriak euskaratu ditu. Renfek, helarazitako kexen ondorioz, karteldegia zuzentzen du. Gipuzkoako Atletismo Federazioak webgunea euskaratu du, eta euskarak entrenamenduetan presentzia gehiago izateko ekintza plan bat aurre ikusi du. Establezimenduen jarrera eredugarriak zoriontzeko ere idazten digute herritarrek. Agur gasnategiak bordelen duen establezimenduan euskarari tokia egiten diotelako. Donostiako Sikos dendak, asko haziarren, euskararekiko konpromisoa mantendu duelako. Izabako Ogiapan eta Gorrindo tabernetan euskarazko arreta ematen dutelako. Gasteizko Eziolaza enpresak publizitatea euskaraz egiten duelako. Telpark aplikazioa euskaraz erabilgarri jarri duelako enpresak. Horrelakoak jaso eta hizkuntza eskubideen urraketei konponbidea emateko euskararen telefonoa du martxan behatokiak. Doako zerbitzua da eta Euskal Herriko edozein herritar eta elkartek erabili dezake. 5 pauso errazetan. 1. Sartu euskararen telefonoa.eus webgunean. 2. Erregistratu. Sartu zure datuak. 3. Posta begiratu eta kontu aktibatu. 4. Hasi saioa. Sartu zure erabiltzaile izena eta pasahitza. Eta 5. Sartu intzidentzia. Aukeratu kexa, zoriontzea edo kontsulta eta gehitu datuak. Baita nahi beste argazki edo dokumentu ere. Eta igo intzidentzia. Nahiago baduzu, 948-14-6-1-7-2 telefonora deituta ere jar zaitezke gurekin harremanetan. Denon artean gure hizkuntza eskubideak bermatu daitezen, segi dezagun lanean.